Eta lehen hasikeran berbetan hasi garenean, klaro, zuek gauza bat astuia eta preguntetea, ez da? Zuek zuen ikasketak erderaz egin zendu esan? Bai. Claro, eta zelan alfabetatu zineten edo, klaro, hori beste kontu beti izango zan, ez da? Egongo ziren andereño batzuk tituludunak, baina gero euskara aldetik igual alfabetatu bakoak, eta zelan hori aurrelan hori zelan egin zenduen? Gehienak, ze orduan hasi izan D tituloa, eta hizkuntza eskolan. Nik azkenean ataren dituen biak, hizkuntza eskolakoa eta D tituloa. Eta zikeran, gu joaten ginen Zornotzaraino klasetara, alfabetatzeko. Baina ikasten ginen ortografia, gramatika, analizaketa, historia, literatura, geografia, dana ikasi behar izaten ginen. Eta Zornotza non ikasten zenduen? Ikastetxe baten, ez da, noenaz gogoratzen non. Eta gero Bilbora behioan, ni euskaltzan dire zazpikaleetan egon zanean be, akorretan Quintana okin neuela, klaseak emote. Esan nuen, etaren semiaren, nora tornaz? Baina gero oso ondo konpontzen ginen, bera, Lizundia, bai. Claro, ze hori zan gauza orokorra, ez da? Orokorra. Claro, alfabetatu beharra bere norbera, ez da? Derrigorrez, zehartzen zendun, saioka bat edo beste dozen liburu bet, urten parri, euskera batuen, edo bizkaieraz, bardin zan, zezuk irakurri bako persona zinela, eta gero, kontutan erkibiaren, eta ni gainera euskerazko klaseak emoten dituen gero, aparte, ikastolatik aparte, alfabetatzen eta hasi ginen montetan mugin, eta orduan, egun jalgi ardi metodoagaz, besteagaz, eta hasikeran kostetan zen, baina oso ondo.